Kale lagun proiektuak nahi ez den bakardadeari aurre egin nahi dio arkitekturatik eta hirigintzatik. Eta hor, elkarlanean proposamen batzuk garatu dira. Euskal Herriko Unibertsitateko disiplina desberdinen artean garatu da, baina bestetik ere erakunde desberdinerekin ere lan egin dugu proiektu honetan. Hor, adin berri eta udaletxe desberdinak ere parte hartu dute. Beasain, Arrasate eta Donostia. Kale lagun ariak estrategian kokatzen den proiektu da, proiektu eraldatzaile bat. Eta bere helburua batipat harreman sozialak, bereziki intergenerazionalak, hirigintza eta bakardadearen erronkari heltzea. Kale lagun proiektua hirigintza ikuspegitik landu den praktika on bat bezala kontsideratua izan da Korale markoaren baitan. Koralek bakardadeari aurre egiteko Europako lurralde ezberdinen arteko praktika honen elkartrukaketa eta ezagutza komunitate bat sortza dauka helburu bezala. Ondoren, ezagutza honek politika publikoetan eragina izan dezan Europa osoan zehar. Ikusi dugu, jende asko dagoela etxetik oso gutxi ateratzen dena. Eta horrek bakardade egoera areagotu egin dezake. Eta bestetik, badaude gure herrietan ere espazio asko, plazak edo utxik daudenak. Eta horrek zer pentsatu ematen digu. Tokian tokiko azterketa egin behar da eta hor identifikatu ditugu pauso batzuk. Alde batetik, inkesta telefonikoak egin ditugu, bestetik, plazan edo espazioan bertan, beak eta ez parte hartzailea burutu dugu, ikusteko espazio hortan jendea nola erlazionatzen den, estazio meteorologikoak ere instalatu ditugu, zer nolako temperatura, haizea, hezetasuna dauden. Eta horretarako garrantzitsua da ere jakitea bertatik pasatzen direnei ere temperatura konkretu batekiko zein den bere iritzia. Guzti horren laguntzen digu gero diseinuan ajuste batzuk egiten. El objetivo del taller es realizar un proyecto de rediseño de un espacio urbano contando con las ideas y las aportaciones de todas las partes interesadas. Prozesu guzti hori biltzeko gida bat diseinatu dugu. Helburua da beste toki batzuetan ere errepikagarria izatea. Y estas pautas de diseño las aplicamos en 4 casos de estudio, que son la calle, el parque, la plaza urbana y una plaza de barrio. Beasainen lehenengo kale lagun plaza eraikiko da. Gida praktikara eramango dugu eta hemendik beste plaza eta herrietara zabaltzeko helburuarekin.